Bueno, ni baztandarra naiz eta orain Iruñen bizi naiz. Eta Iruñen barnean bizi naiz Aldezarrean. Orduan mugitzen naiz dexente Aldezarretik eta da nolabait Iruñeko auzo euskaldunenetako bat edo euskaldun gehien mugitzen garen zonaldea. Orduan lagunartean eta hola badago euskaraz hitz eta tabernetan edo kultur saioetan eta baina gero egia da administrazio kontuetan ez dela hain erresa. Saiatzen naiz beti lehenengo hitza euskaraz egiten eta hola aurkitu dut jendea euskalduna dena edo bederen erantzuten datzuna edo saiatzen dena euskaraz erantzuten. Eta ez du zer ikusirik adidez baztanen gertatzen denarekin. Zonifikazioekin nakitu behar dela, azkenean da duela gutxiko lege bat. Orain igual gazteago direnek edo garenek ertan albadut bizi izan dugu betidanikoa balitz bezala eta batzutan olako gauzekin betidanikoak diren gauza horiei buelta ematea zaila dela iduritzen zaigu, baina gero azkenean ikusi behar dugu zonifikazioak ez duela inbertze denbora eramaten eta patu zen bezala kentzen aldela. Eta denei eskubide berdinak jarri edo azkenean denek bete behar berdinak ditugun bezala eskubideak ere berdinak izatea, azkenean hori da demokratena. Eta gero egia da euskara maila ere ez dela izaten haunitzetan sobera ona. Artatzen aldatzute euskaraz edo moldatzen dire, baina nik uste normalizazioaz gain behar dela ere bai pixkat euskaraz ongi solastu, ez? Gaztelanez ongi solasten den moduen bederen. Nik uste inmertsioa dela bidea hezkuntza mailan eta gero pixkat diskurtsoari buelta ematea.